gorria. Jokatu errespetuz eta arduraz. Ez utzi arrastorik, utzi aztarna. Hobetu dezagun Bilbo. Bilboko udala. Arratsaldeon eta ongi etorriak izan zaitezte Erandioko 39. banderara. Gaurkoan KE Ligako bi taldeak ibiliko dira arraunean eta ARC taldeko traineruak izango dira lehenak ateratzen eta ondoren lehenengo taldekoak. Bigarren taldean Castro da liderra, bandera bakarra izan da Castrora joan ez dena. Beste bost banderak Kantabrian bukatu dute eta ARC biko zailkapenean Deusto da burua, baina Zarautzko enbata oso hurbil dago traineru bizkaitxarretik. Puntu bakarra dago bien artean. Eta gaurkoan ikusten duzuenez, erlojupeko lanetan ibiliko dira traineruak. Horrek zer esan nahi du kale bertinetik joango direla guztiak. KE taldeko kasu horretan, txanda bakar bat egongo da. 8 traineruak txanda bakar batean joango dira minutu bateko aldearekin. Eta lehenengo taldeko kasuan, bitzanda egongo dira, 6 traineruko bitzanda. 5 minutu baino gitziago estropada hau hasteko, 5etan hasiko da KE taldeko ontziak ateratzen, beraz 5 minututan hemen izango gara Erandioko 39. banderarekin. Por dentro, apunta los tiempos bien, ¿no? Arratsaldeon berriro
Eta ondo etorriak berriro Erandioko 39. estropadara. Bueno, gaurkoan gurekin da arraunari buruz izan daiteke gehien dakien pertsona. Barre egiten du, baina nire ustez izan zitekeen. Jose Luis Korta, Arratsaldeon. Arratxaldeo, gehienak inago, sarrena esan bazen ondo asmatuko zeru. Bueno, zerbait badakizu ez da arraunari inguruan. Bueno, urte askoan ibilia hemen urgainean, ja danen salitiria dakau. Eskama, ia korputzen eskama dakau, arraia bezala. Nola ikusten duzu gaurko estropada? Bueno, bero iten du hemen toldua eta bado, baina ikerri ondo, segulak eko ondona. Maien isirita, bokadilua, primeran, nik hain usta arraun munduan hau zanik. Hori ezan zu ezagutzen zenuen arraun mundua, ez da? Bi bokadillo janditu, ja, afaldu gabe libre, primeran. Primeran. Eta beno, traineruak hor gaur ederraren etxean, Lutxanaren etxean gauz, eta beno, KE2ko zailkapenean Castro da buru. Nola ikusten duzu KE2 liga? Bueno, bakizu, gaztiak eta bakizu, klubak askontzako da, kluban uretan egotia da, ila triunfua. Lutxana bezala, gazte jendea berriakin, kluba uretan okitziak horrek asko balio du. Eta geho, goien dabitzana Castro eta ekipua ona dakete, hori ja aspirazioak eta gora arrezeuna juteko dira, eta kuadrilak ikusi da urten, beste ekintikan koska bat desenteak gora ondo gaula, eta giru harra dakau, bero, aize pixka bat dago, urak gora, korrinta pixkat, korrinta pixka bat dago, urak biziak pasa dira, baina giru harra, estropa ikusteko primeran. Tapatu xamarra gabe hemen, porque kurba iten du hemen, da ez dugu ikusten salidan eharki gabe, baina ez dago hobeto goterik. Bokailua janez, hobeto hola bikain. Pasen urtean zu Castro izan zinen, Jose Luis, taldea, bueno, laizera aterako da lehenengo trainerua, bostak izango dira, beraz, adi egon beharko gara, ea bostak diren, ja, eta jartzen nahi dira. Bai, ea zer gertatzen dan, hor zaletuen oiuak, sautu behar da patroi. Bai, Aitor sautu patroi lanetan. A ber, gaur lengoko pasatzen zaion. Espero gozetz, ez da? Ez da esan dio que jo estiotela lagako. Bai, pasen domekan estriborretik egin zuen, bigarren ziaboga hori, ea zer gertatzen den gaur, dana prest, traineroa prest, Aitorren oiuak. Listo? Adi, bandera gora, eta... Bai! Aradoa ederra, Lutxan ateratzen da, bostak direnean. Beno, Jose Luis, hasi da, estropada. Bai, hasi da. Eta beno, ea zer gertatzen den gaur. Zer gertatu, besta munean zer gertatu zen? Hor, estropadekin, ziabogarekin. Beno, itxasuan da bakizu zertzen, kanpoanan korrienta hoten da lautik antzan Lutxana, eta dana pasaiten ziren, da hauek behar izkuntziran berme baino bueltatzera. Eta gero bigarrengo etorri eta ez di horretila jasuten da, ez dago gaskillo itei. Baina hau ez da jarriko gaskei da maniobreiten, bakazio hau. Minutu bakarra daukate... Ez du aurria jumerdu, aurria junda zilean du etorri berdu bestela, ez du maniobre egingo. Korrienta desentea doa, izia kontra, eta ordu nimerda aurrea pasa eta aurre atzaka jetxi, bestela zaila. Baina jarriko da, porque nahi da maniobra egin asmatuko du. Lehenengo beraz... Lehenengo eta hirugarren luzako gorrak izango dira rolarientzat. Bai, baina askotan, hobeto jongo dira, aizen kontra hobeto jongo dira. Aize freskoa erko, baina alde esaten da bira, atzen atea dira, jarri. Laredon irteera. Jarri gabe, zeiten dute penalizazio, iten diote, no? Bai, esaten da ez dakiten igual legiak egaldu ditut. Baina lehengon ez dakiz zene intzioten berme hori, ez dakiz zene kaikuri hartu zulako, ez dakit hori juezan gaura bera da, eta guk aber zeiten dugun. Zuk ikusten duzu kanpoko balizako egoten eta? Bai, ikusiko ditugu, gero, denborak ditugunean, ikusiko ditugu, momentuz bi traineru atari dira, ordoa mutriku, ez da txartuta. Ni berdu azkar trabestu baino leno heldu, ez da trabeste balimada, gaizki biliko da. Eta Laredorentzat 10 segunduko penalizazioa. Lastima. Baina, beno, horrelako... Legiak hori jartzen dut. Eta adi mutriku... Adi, eta bai mutriku... Horra doa... Zaila esaten da... Askotan itxasuan zaila esaten da, aiziat jotzen badu, atzia marratzen dio eta zuzen noten zaila esaten da. Atzia marratuta bali madu, maniobreiten zaila esaten da,
oan nahi diamezela ondo nahi lantxo bete horiek, Aha. zuzen sartu eta sok hartu eta ez dela pixkat atzia amarratuta dakazula maniobra iten ez dizula jatzen. Bai. Ja da, 3 traineru estropadan, ezta? Orain Busturialdea, Adi, ja ez da txartuta. Denboak apuntatu berko ditugu, no? Bai, apuntatu beharko ditugu. Bali, ematen baitu zuzuk, kaliakin da ez dago problemi, danak iguala dute. Bai, hori da. Ez gehan, aztuko kaliakin. Hori bada, agian iritza zadarrean dagoen bentaja bat, ezta? Bai. Danok berdintasuna. 5 segundo. Adi, eta bai! Horra doa Busturialdea, Artarri trainerua, hor lehenengo paladak, eta minutu bat pasata, tomatera aterako da, hemendik oso gertuko traineru bat. Bai, abegitxian hemen ibiltzen dira egunero abek. Bai. Bertako da abek. Ondo ezagutzen dute itzazadarra, eta ea zer egiten duten behitu. Zu esaten zenun... Bezala, maniobra Bai. Baina, zuzen sartze bali mare ondo. Dakio, biskat, kuadrilla beak dakitenak, oan badakite, ber hartzen duten, biskat zilatu inberdio. 20 segundu, ez da txartzen duen. Ez du hartuko. Ez du hartuko. Beraz beste 10 segundu. Beste 10 segundu. Ba, hor ez du harrapatuko. 10 segundu. Beia ondota ez du hartuko hortik. Ateratzeko 10 segundu. Da gainetik. Bai, arazoak tomatera daintzat, ea zer duten, bai! Ordoa deustuko tomatera, horretzen dugu bet trainerua dela, lehenengo trainerua... Ez dakit horre balio duen ez du. Bai, hor... Bandera hildu dio, misa baliza hildu dio. Bai, hor errekurtso bat, ez dakit hori legala izango denela ez. Bai, gutxinez baliza hildu eta zeo mitzat, zer negatzea atxo baino. Bai. Eta ea... Laredo iba 10 esan du. Eta beste 10 segundu... Beste 10 segundu hor tomaterari. Eta orain jarriera ja jarrita. Eta ea... Adi eta... Adi bai jarriera! Bai, 10 segundu Laredo entzat, 10 segundu Deusturen entzat, ez hartzeagatik. Eta ea zer gertatzen den, orain. Ea ordoa Camargo. Eta minutu bat baino gutxiago pasatuko denean. Eusko ingo zuten buelta, no? 5 minutu terdi, utxanata dela. Eta Camargo ja jarri behar den tokian. Laizter izango ditugu denbora, arazo tekniko batzuk jendeak ez ditu ikusten, baina gu hemen ordenagailu batekin gaude. Eta momentuz ez ditugu denborak, baina Laizter izango ditugu. Eta Adi Camargo, bandera goian, eta bat, Ordoa Camargo! Ea, zer gertatzen den gaur, goratzen dugu Camargo estropada bat irabazi duela. Mutrikun irabazi zula estropada, mutrikuko bandera. Eta ea gaur zer gertatzen den, eta Castro... Eta Castro arazoekin ea topatzen duen. Tiene que ir para atrás. Arazoak Castroren txat. Tiene que atrás. No, ya le coge. Arazoak Castroren txat, ea hartzen duen. Bai, hartu indu, orain aurrera egin behar du. Ea zer gertatzen den Castrorekin, arraunak liberatu. Eta, bai, lortu du, Castro lortu du, 10 segundu geratzen dira oraindik, ezta? Adi Castro, bandera gora, eta bai, badoa Castro, beraz, ontzi guztiak dira estropadan, ea zer gertatzen den. 5.52 ekin.
eta horria hasi dira lehenengo denborak heltzen. Eta ea zer gertatzen den gaur. 5.53 ha dicho Laredo, ¿no? Bai, Laredo 5:43 eta Lutxana 5:52. Momentuz segundutxo bat hobeto. Hor ikusi ditugu Ziaboga gehiago. Eta ea zer gertatzen den gaur, 8 ontziak dira uretan. Eta gaurkoan horatzen dugu, hor erlojupeko lanetan direla traineruak. Eta mutriku denborarik hoberena 5:29 mutrikurentzat, baina momentuz hor dira mutriku Lutxana eta Laredo, horixe da. Momentuz mutriku denborarik hoberena gaurkoan lehenengo Ziaboga honetan. Eta ordoa, Busturialdea Ziabogatik gertu. Kontu handiz egin behar dira Ziaboga kasu honetan Jose Luis Korrontea dela eta? Ba, ikusi da problemak beti izaten da jartzeko, errexo izaten da beti korrienten alde, aizin alde, baina kontra eta geho askotan atzia marratzen diozu eta zuzendu ezin atzia katietuta dagola, baina bira ondo haitien nahi dioan balizatako eskatiatzeko, estatxa saridako lotzen nahi dira eta hori seguridadi izango da. Bai, bakizu zeta da askotan patroiak berriak, gaztiak, eta veteranoi pasaiten zaio eta haitu berriak eta balima dira. Ba, ekogu Busturialdeko denbora baita ere, 5:52, beraz momentuz mutriku dago estropada buruan. 5:52, no? Bai. Eta denborak, beraz, mutrikuk egin du denborarik hoberena, Lutxana bigarren denborarik hoberena Busturialdearekin berdinduta, eta Laredo. Ea gaurkoan nor gramaten duen bandera. Jose Luis, postu bat egin beharko bazenu? Bai, erresa da, oan arte beti favoritua, baizu, Castro irazitu, batez beste guztiek irazitu, eta irutzen zait gaur Castro zango dela. Eta hor, behakin estropa bageia zizion Kamargok, baina irutzen zait Castro ikusi dela difentzia desentia dakala bigarrenari, eta irutzen zait gaur aberin bat espalimada eta herrion balizan bat ez horretik eman hola espalimada, irutzen zait Castro jarriko dela danok, ni bakarrik ez danok favorito bezala. Hor badu ere deustuko denbora, 5:28 deustorentzat, beraz bigarren denborarik hoberena, tomaterearentzat. 5:48 izan zu, no? Bai, 5:48. Hor notak hartzen, referentziak izateko. Laizzer izango dira Lutxanako eta Lapejinuka, Laredoko Lapejinuka hemendik izango ditugu Laizzer. Hor ikusten dugu ja ederra, trainerua, ea gaurko bigarren Ziabogan zer gertatzen den, baita ere jarrilera Ziaboga egiten bitartean, bean, eta hor dugu ederra, ea zer egiten duen, zabalik, adi ederra, bigarren hor proak zertzen du, sartu, eta ea ba ederra, bai ederraren txat. Amaika 0-2, Lutxanaren txat. Eta hor ikusten dugu nola ateratzen dan. Eta badikogu Portugaleteren denbora 5:42. Beraz hor bigarren denborarik hoberena, 5:42, momentuz mutrikuk du denborarik hoberena, liderra lehenengo Ziaboga honetan, eta 11:02 Lutxanaren txat lehenengo Ziabogan. Beno, momentuz, ea etxekoek 0 punturen bat ateratzen duten, ez da gaur? Ba, gero bakizu, penalizazioak eta gauzak bat dut, hori gero bakizu, hemen suma txarra esaten da, arro munduan, hemen resta hori esaten da. Hor dator Pejinuka, hor dator Laredo, ea traineroen bigarren Ziabogau, Lanerditan Kantabriako tripulazioa, ea Pejinuka, bai Pejinuka, 10:49 Laredoren txat. Eta bitartean, ari zen Kamargo egiten hor... Mutriko askar dator. Bai.
eta bost berrogei Kamargorentzat, beraz hor bigarren demorariko berena, eta Mutriku liderra, hor lehenengo ziaboga horretan, azkar dator Mutriku, hor ikuste ditugu, bitartean Castro ziaboga egiten, eta Mutriku, adi, nola egiten duten Gipuzkoarrek. Pasa ingo da bizkat. Adi, eta bai Mutriku. Ya para Mutriku. Eta 10:17 Mutrikurentzat, eta Castro bitartean. Zemat eman dizuzak. Mutriku zemat. 10:17 eta Castroren denbora. Zer gertatzen den. Eta Castro 5:31. Beraz, denborariko berena, Mutrikuren aurretik 8 segunduko aldea. Kamargo zematin du. Kamargok 5:40ko denbora jarri du erlojuan. Castrok. Eta Castro 5:31. Beraz, momentuz Castro burua lehenengo ziabogan. Mutriku bigarren eta Kamargo hirugarren. Horrela dago lehenengo ziabogan. Eta bigarren hor lanerditan, Mutriku lehenengo, Laredo bigarren eta Lutxana hirugarren, segundu gutxigatik. Eta hor dator, ja Busturialdea, Bizkaitxarren maniobra, nolakoa, bai, adi, eta bai Busturialdea. 10:50. Denbora, 10:51. Eta beraz, jarriko litzateke bigarrena, Mutrikuren atzetik, momentuz Mutriku liderra. Ur gutxi dagoenean itxasagarrean nabaritzen da, Jose Luis, gogorrago dago ura. Hemen ura nekoa badakate, hor muturren iten du ur gutxi, hor muturra salientito honetan, arrimatzen matzea hor, baina herri jometik luze aparte kale sortzi atletismo bezala, uri gehiena noten da. Hor dator Deusto, hor dator Tomatera, lanerditara, bigarren ziaboga egitera. Adi. Adi eta bai, ziaboga ona eta bai Deustorentzat. Denborariko berena jartzen duen hor. Deusto, 10:44, beraz Mutriku momentuz liderra. Por nuestro compañero y amigo, por supuesto, y castreño. Eta zer gertatzen den, momentuz Mutriku Deusto, Busturialdean Laredo eta Lutxana. Horrela doa gaurko zailkapena, bigarren ziaboga honetan, oraindik heltzear Portugalete, Kamargo eta Castro geratzen dira. Laizter izango da Portugalete, lanerditan, hori guztan ditugu. Zer gertatzen duten, nola egiten duten, Portugaletekoek. Adi, proa, arraun hartzen du proak, eta ordoa jarrilera, eta adi, eta bai jarrilera. 10:38. Beraz, momentuz, bigarrena, jarrilera. Demo iguala, tu dionik, Mutrikun demo iguala. Bai. Ziaboa hona indu gainez. Castro, ¿no? Pues aquí viene la marcación de Camargo, pero si vemos muy cerquita la marcación de Castro de Camargo, yo creo que inclusive podía haber subido la diferencia entre Castro. Hor ikusten ditugu dronaren irudi ederrak, oraizean. Eta ja ikusi ditugu Kamargoko arraunlariak, Kamargoren bigarren ziaboga, beraz lanerditara, Mutrikuren denbora 10:17, hobetzen duten, adi Kamargo, hor da Virgen del Carmen trainerua, eta bai Kamargorentzat. 10:31, beraz momentuz Mutrikuren denbora hobetu dute Kantabriarrek, hor doaz. Mutriku eta Portu dakate, pelea. Bai, hor egongo dira. Compañero. Gogoratu behar da ere bi zigor daudela bat Laredorentzat eta bestea Deustorentzat. Eta hor datoz, ja bigarren ziabogara, hor datoz liderrak, Castrotarrak, hor datoz Castroren bigarren ziabogau.
Gerai proa sartzen du eta bai Castroren txat. 10-15. Eta 10-16 Castrotarren txat. Momentuz denborarik oberena, ordoaz Castrotarrak. Bitartean Ederra hor hirugarren ziaboga hori egiten. Eta ea Ederra. Oi ama! Ederraren ziaboga. Jazti horretin, no? Horrienta kontra. Bai. Hemen pasain da. Eta badekogu. 17. 17 hogeita mairu. Amairu, amasei izan du. 17-33. Abai, 36 sentidu. Beraz, momentuz badekogu hirugarren ziabogako lehenengo denbora, 17 hogeita mairu, eta hor ikuste ditugu traineru gehiago, itxasadarrean gora eta bera. Gusto dituzu horrelako estropada, Jose Luis? Erlojupeko lanetan edo hobeto formatu klasikoan? Bueno, hau gustatzen zai, binakakoa da txarrena, mundundan zai txarrena. Binakakoa aurrena dikoena, ikiare ondo guten da, eta atzen gelitzen danak segundu asko galtzen ditu. Asko zeo oia daula, binaka baino bakarka. Ordoa Laredo ere. Opolitena eta nahi dugu, kampu ondo ona balima da lau. Lau o sei, nik Castron seik egingo nuke. Joan dikusetan estropio politena, urte baten Castron egin un seikin da, ematen zu mundiala da emanko mobil, olimpia dagoa, harria. Eta badekogu Laredoren denbora, 17 hogeita maika, 17-31 Laredoren txat. Beraz, lutxararen denbora hobetzen du, baina goratzen dugu 10 segunduko penalizazioa dutela Laredokoek. Beraz, momentuz, horrela dena geratzen baldin bada, lutxana aurretik egon litzateke. Hor Mutrikuren ziaboga baita ere. Eta 17 minutu eta segundo bat Mutrikuren txat. Zuretzat zein da arraun kanporiko berena? Kanporiko onena, askotan onena, guztona juten dana. Nek irutzen zaitu onen txonetako bat, Castro dola. Kanporiko onen txonekoa. Gero dana jende gustatzen donosti, baina segiro dan, zautzen eba, izan nuke zautzare beti aurrenekotako estropa da, kontxatik kenduta beti ara zautza esaten zen, estropik onena. Eta kanpo, azkaz, gero segiro da gaun, lehen gero Bilboko nerbionen erra da. Baina lehen egiten zan pleamarra, egiten zan dagoen egiten zen garaitan. Horre puskatzen du. Korrientakin, aiziakin, da kalietan. Baina, danak inok esaten dute ez dutela nahi, etorri portugaleten, portuko alkante azpin korritza, eta zuk hartu zizu deunbak, aurrenekoak, azkenekoa, eta deunbik gutxina, diferentzi txikina horre esaten da. Baina azkenian bi kaletatik korritzen da, lautik o batetik. Baina, haitu, azkenian aurrenekoak, azkenekoa, mentakei txikina horre esaten da. Bai. Eta Adi Busturialdearen ziaboga, ona izan da. Eta laizter izango dugu jara Busturialdearen denbora. Momentuz 17 minutu eta 22 segundu. Momentuz bigarrena izango litzateke Busturialdea. Eta gogoratzen dugu Deustuko trainerua eta Laredoko trainerua 10 segunduko penalizazioa dutela. Hor, irteeran estatza ez hartzeagatik. Gainera, arraunlari bezala eskertzen da publikoa gertu izatea? Etxa, arraulen txoatzen etxa inokin guatzen. Nahi duzu, ez. Nahi duzu irazi. Irazi, azkenaz gelitu, no? Baina, zu arraunien txegon etxa guatzen ez zure familiekin, ez zure kamisetakin. Gutentzera, tope gutentzera. Eta Adi, tomateraren ziaboga baitare oso gertu. Hor korrontea... Ua peligrosua da, han pasa inmerdu, han pasa... Zemat, zan du? 17 minutu eta 10 segundu, 11 segundu, 17-11, 17-11, eta laizter izango beharko ditugu, lehenengo traineruak hemendik, Lutxanak 21 minutu daramatza arraunaean, beraz laizter helduko dira Aitor Sauturen gizonak. Bitartean hor Virgen del Carmen trainerua, bestuan izan zen. Eta ea zer gertatzen den, Adi Jarrilleraren ziaboga ona, Portugaleteko entzat. Ea zer gertatzen den.
Y luego rápidamente nos iremos... Hor dator Lutxana, Laredo ikusten dugu bitartean, eta Lutxana adi ederraren denborara, ea zer gertatzen den, adi, Zauturen gizonen denborara, adi zer gertatzen den, eta bai Lutxana! 22-29. Bitartean Portugalete denbora, hor laizzer izango ditugu denborak, hor Camargo Ziaboga egiten, ea zer gertatzen den, Ziaboga goratzen dugu beko Ziabogia pizka... 22-29, el tiempo. Momentuz hori badirudi dala denbora. Bitartean hori ikusi ditugu Castro eta Camargo gurutzatzen, eta Laredo Laizter izango da heltzear, Laredo heltzear da, ea Pejinukaren denbora, ea zer egiten duten Laredokoek, adi, hor heltzen dira, 20. adi, bai, eta Laredo, eta bai Laredo. El mismo tiempo. El mismo tiempo. Eta bitartean Yo Castro, 29 se ha cogido. Castro bitartean ari zen... Ahora, los jueces ahí... Si igual Portu no sabemos, yo no tengo ni puta idea. Ez, 16:57 egin du Camargok, Samat? 16:57. Portu oraindik ez dakigu, eta Mutriku, Mutriku oso, azkar Mutriku! Bai Mutriku! Decíamos que Laredo 22-29, tiempo de Mutriku. Badirudi 21, no sé qué estoy tratando. momentuz, 21 hasta que se mate. bai, Estoy dando Artur. ea zer gertatzen den. Portu ondo manain onda. Castro 16:24 denbora, Más seguido y talao. bai, beraz, momentuz liderra hirugarren Ziaboga horretan. Camargo 16:57, beraz, bigarren izango zitekeen. Gogoratzen dugu, Laredok duela 10 segunduko zigorra, beraz badirudi gaur Lutxana azken postu horretatik atera galko dela. Deun bak, no se di ni aquello. Bai, iritsi gora bera. Portu ondo bak está, ¿no? Portu ni. Laizter izango dugula uste dut. Ea zer gertatzen den. Beitu, 16:59. Baina sak, Portugalete? Bai, 16:59 Portugalete, beraz hor Castro liderrak, Camargo bigarren eta Portugalete hirugarren. Ea zer gertatzen den, hor heltzear dago Busturialdea, adi Busturialdea. Ea zer denbora egiten duten bizkaitxarrek, adi azkenengo paladatan, bukatzer dira, azkenengo bost palada, ea zer gertatzen den, eta bai Busturialdea. 22-14, ¿no? Nik ahora Bai, 22-14. Y aquí viene ya la tomatera, la embarcación vizcaína, los metros. Ya les quedan cada vez, lógicamente, cada vez menos metros, pero van a hacer yo creo que mejor tiempo que la embarcación de la Busturialdea que acaba de entrar. Eta baitu lehenengo denborak. Hor ditugu, Lutxanak 22, Mutriku 21:52, eta goratzen dugu Laredori 10 segundu jarrita 22-29, eta hor dator Deusto, ea zer denbora egiten duten Deustukoek, adi Deusto, bai Deusto! 21-57. Beraz, 22-07, goratzen dugu Deustuko tripulazioa ere zigortuta dagoela, eta beraz, hor ditugu lehenengo denbora horiek. Deusto horrekin... Ea zer gertatzen den gaurkoan, baina momentuz Mutriku lider, 21 minutu, 52 seguruekin. Eta hor dator Jarrilera, heltzear da, ea Jarrilleraren denbora. Momentuz, hirugarren Ziabogan nahiko denbora ondo egitute Portugaletekoek, ea zer gertatzen den, Erandioko ikurriña honetan. Adi Jarrillera, azkenengo metrotan, adi Jarrillera eta bai Jarrillera. 21-47. 21 minutu eta 57 segundu. 2 segundu azkarro, osa baino. Bai. Mutriku, osa baino. Beraz, momentuz Portugalete estropada burua. Eta zer gertatzen den... Te voy a contar, según entre
hauen bien artean. Jose Luis, azkenengo bi trainerua geratzen dira. Van a ser los campeones de esta bandera de Lutana. Ea ez gertatzen den, hor dator Virgen del Carmen trainerua, hor dator Camargoko trainerua, Adi eta Castro oso hurbil, Castro Camargotik oso hurbil. Beraz, badirudi Castro eramango duela bandera, baina lehenengo Camargo, Adi Camargo deren denbora eta bai Camargo. 21-32. Hogeita bat, hogeita amabi, Camargoren denbora, eta badator Castro, Jose Luis. Oso hurbil. Sube la música, sube Beste bat, Castrora, Jose Luis, ea zer gertatzen den. Le quedan unos 30 metros. Beraz, apostua irabazi duzu, hori argi. Erresa zan gau. Adi Castro, azkenengo metrotan, Castro doa bandera. Adi Luismi, bai, Luismi Bilarren gizonak, beste bat Castro doa. 21-02. Medio minuto le ha metido a Camargo. Esta es la real. Eta horiek dira denborak, 21 minutu, 2 segundu Castroren txat, segundu eta erdi sartu dio Camargori, eta orain txanda bitartean, pausa bat egingo dugu publizitatera, eta laizter izango gara bueltan, denbora behin-betiko parkatu denbora ofizialekin. Beraz, orain gatoz, publizitatera goaz, eta bueltan gara. En un momento de forma tremendo, de verdad, impresionante. ¿Repartir regalos por el vecindario? No. Pisar las cacas de tu perro no da buena suerte. Recógelas y deposítalas en la papelera. Por respeto y responsabilidad, no dejes rastro, deja huella. Mejoremos Bilbao. Ayuntamiento de Bilbao. Arrastion, berriro, ongietorriak, berriro ere erandiora, Lutxanaren etxean gaude gaurkoan, eta, badekogu lehenengo estropada bukatuta, horatzen dugu, gurekin da Jose Luis Korta, Jose Luis, arratsaldeo berriro. Bai, arratsaldeo. Castrora doa bandera? Bai, errez gainez, minuto erdia bigarrenari, diferentzia handia do. Castro kemendak hauan abekin, denboetan lola bitzen danoan RC1ko abekin, hori da aben referentzia, bestekin sobratuta dabe, arraunan ondo iteu eta minuto horri jakentzia kontrarro baten, esan iruge berroi eta gehiago segundo diela hobiak. Alkarrekin esango balitake, berroi eta gehiago segundo. Kontrarro baino gehiago kentzen da, bat aurrien da bestiatzen ikusten daren, eta gaurko nian kiston diferentzia dakate. Irutzen zait, Castrontzako oan atetzen dian abedia la kontra jo. Hori ikusi ditugu, pantailan, Castroko arrolariak. Jose Luis ondo da
esan dezakegu ondo ezagutzen duzun klub bat da, Castro, pasaden urtean azkenengo denboraldia izan zen beraiekin, mutiak ezagutuko dituzu. Aurtengo proiektua guztiz desberdina dela dirudi, ezta? Ba, diretiba berria, jende berria etorri da, arraunlaiak asko, lehen urtekoa gaur ustez bakarra dikuela ustez, lehen urtean ikunuan Estiborren lauti dikuan hori, beste gaien txain. Bi bakarrik handiko asti lehen urtean nitunak, 3 bakarrik abitzautian, eta dala berria dia, zenuke kuadri jauna indu, entrena horia behar arraunla jauna, gainetik mutilagonak etorri da kanpontziranak eta lehen urtean arraunen inetzunak, eta gu lehen urtean maiatzen hondik 7 arraunlai bakarrikan, katea ginean, porque kaikuk eta ziermanak 7 mutila jaziuloko, bestaraz ginean atera ingo, eta ikusten da urtean kuadri jauna dakatela, eta irutzen zait, tiploa zilloa dakatela, momentotan arreze unoko kein, ikusiko dut dumetan hemen, baina irutzen zait, eta izia igual pixkat, gehiago igual ematen du, gora mariago da ikuan bezala, baina ikuiko du referentzia, baina ikuiko du onatatzen dian abeki monstruokin, haber nun dago Castro. Beno, eta Castrorentzat, herriarentzat ere, garrantzitsua izango da horrelako proiektu bat heltzera, ezta? Ba, jende animatu iten da, azken ebili, hor bandera egira, jende animatu iten da, gaztiak kluba etortzen dira, eta horrek ondo zabitzaren jende animatu iten da. Datorren urtean egitzen zait, aurten neguan uste 2 kuadri traineros eskala, eta datorren urtean ez du jenderi faltari izango, eta hori importantea da. Aurrena kantidadia, eta kantidadia balima kalidadia. Bai, eta hori dakatea urten da, datorren urteako saltu egingo dut, eta iritzen zait, arrezeunako gora urten ez dituzte dudarik izango denik, liga irazila dakate, eta jabildaria de sobra dakate, eta datorren urtean ikusiko du beste kategorian, eta hor pixka refortzate balima da, bere intentzioa izango da, saltu itea, playoff sartu eta azeteko saltu itea. Horitu ja denborak, Jose Luis, Castro irabazita, hori badakigu, Camargo 2, Portugalete 3, 4 Portugalete, 30 segundu bigarrenari, bada denbora desentea, bigarrena izateko. Asko. Eta hor... Beno, Lutxananen denborarekin nire ustez hor zerbait dago txartu egongo da. Lutxana 22, 29 izango da, beraz Laredoren aurretik geratuko da. Eta, beno, horik dira gaurko denborak. Bueno, ederra, gaztelerainaz esaten den bezala, asedio del pozo. Bueno, aitu, ikusi da, hor diala mitza, pelean esan nuke, nahiz irazi ez esan nulengo bezala, minutu erdia o minutu atzetikan, guztiak gaztiak animatu iten dira, no? Ikusten batu joan hor gaituk, bertan gaituk, gaur penalizazioekin da gauzakin, baina penalizazio da bere, esan nuke denba berdinakin ditute, eta hori animatuko da, bilarko estropatek hori animatuko dira. Eta, ben, orain ARC bateko ontxiak izango dira, Laizter hemendik, eta, beno, momentuz deusto da burua, bata oso hurbil, Zumaia, bigarren, lehenengo talde hau begiratzen izen potolak daude, Pedreña, Kaiku, Astillero, beno. Atete mandere giraz dago, jende asko dago, eta nuke, bai, Zumaia, bai, bezala, ize historikoa, Zumaia, Kaiku, Pedreña, da, ze kategori da ben, esan nuke ikuste ditu, horbik kantabro, ze kategoriko dian, bai, Pedreña, bai, Astillero, aztetzak Gipuzko aldera juten zea, eta ze kuadrilla dabe, Zumaia, harri kuadrilla hona dabe, eta hori hona da, zainoke bekoak bizkat goikoak espabilatzeko, baina zautzeko kuadrilla hona daka, deustok kantera egin ze kuadrilla indun, bi bandera irazeitu, eta gaur arrisko harra, negoan favorito behar jarriko nuke hemen, ez irutzen zaite herri joa esatzen du, erreza ez du izango, baina irutzen zait farito jarri berba nuke, deusto jarriko nuke. Azken, zu esaten zenun, azkenean, bigarren kategoria bat izan da, askotan, bigarren maila denez, badirudi traineruak txarragoak direla, edo ez direla mailako traineruak, baina zu esan dituzu, historiko asko, badirudi ez baina maila potentea da ARC bat liga. Ba, ikusiko da, deumetan ikusiko da, esan akarrekin iten duten, estropa askotan juiten dute, RC1 eta AZT-ko, eta ikusten da, azkenean playoff alitzen dian Portugaleten da baizan, illa esan deumetan ebitzen dira, ikusten da, lehen urtean doitan da, azkeneko urtetan playoff irazten dutenak, AZT-ko askori, baino demo egiten dute, esan duke nivela da gola, bilarren gota hori hona da, hori
Bekuak animatu iten du eta goikuak loiterik ez dakete. Eta, beno, ea gaurkoan zer gertatzen den, baina momentuz Deusto hor dago Jose Luisen apostua, Deusto buru, eta ea, beno zer egiten duten etxetik oso gertu, baina, beno, ja traineruren bat berotzen, eta badirudi Beno, entzun dugu minutu bateko, minutu de silenzio egongo dela ARC bateko irteeran, ez dakigu zer gaitik, baina, beno, minutu bat egongo gara izilik, hor norbaiti errespetua gordetzeko intentzioekin. Eta badakigu zer gaitik, Deustuko arraulari baten amoma zendu da gaur, beraz, hor egongoa minutu bateko izilunea, hor errespetua sortzeko. Por el fallecimiento del familiar de un remero de Deusto. Aquí, un minuto. Beraz, Laster izango da minutu hori, hogei gitxitan. Eta Laster ibiko dira traineru hauek. Andoni, me escuchas? Urrieta. Hor estropaetan, goratuko dugu. 2 minutu barru, minutu bateko iziluna egongo dela. Errespetua erakutsiz zendu den Deustuko arraulariaren amonari. Baina momentuz dagoena hor ditugu ja denborak. Hor Laster izango da banderaren zea, bandera Castrori emoteak, Castrora doalako bandera berriro. Hor denborak. Primero el minuto, luego la salida y luego la entrega, por favor. Minuto, salida, entrega. A continuación vamos a guardar un por el fallecimiento de uno de los remeros de Deusto, uno de los familiares de uno de los remeros de Deusto, así que agradeceríamos que todos se acercasen aquí a la salida para guardar ese emotivo minuto de silencio. Vamos levantando los remos, por favor. Vamos levantando los remos, Mercedes. Eta esan bezala minutu bateko izilunea, errespetua sortzeko, erakusteko zendu den tomateraren arraulariaren amoiagatik. Eta ea... Levantamos los remos, por favor. Levantamos los remos, por favor. Hor... Eta... Eta hor da minutu hori. Arazoak izan ditugu mekanismoarekin, baina beste alternatiba bat aurkitu dugu eta Sentitzen dugu zendu den amonagatik. Eta Laisteri jarraituko dugu gaurko estropadarekin, 39. Erandioko banderarekin. Eta, beno, hor Deustoren
Deustoren zea, Deusto momentu da lider, lehenengo talde honetan, eta beno, lehenengo sei trainerio aterako dira, eta gero beste 6, eta beno, ea zerretatzen den. Jose Luis, kasu horretan, bitxanda direnean, bigarren txandakoak referentzia dute denbora, lehenengo txandako denborekin, ezta? Bai, baina hemen gauz bat ekuik egin gustatzen zait, hemen behar hartutako duen bat dira, ez ATT mesara. Informazioa momenturo esaten dute, nire ditzen zait, pingani jokin da, horrekin, ez dugu mejorarekin, nire ditzen zait ez dela pingani jo patroiak askotan engainatu iten ditugu, ez dugu patroiak beren lana ez dute iten, lehorretik handirikitzen ditu askotan da, horretik esaten di askotan aberik, baina hemen ikusiko dute, badaki eta aurreneko tandako egiten deumak bigarrenko, nik batzen nahi nino kaikunda urteitan, neonek apuntatzen dituen, kostauan apuntatzen dituen, aurreneko balizakoa, bigarrenko balizakoa, eta neonek apuntatzen dituen dena, relejua jartzen du martxan kilometro asko batekin, eta neonek ematen dituen referentzi guztiak, eta referentziko ona dago. Iritzetena da garko nian, ETB-ek ematen duen referentzio horiekin, arraloa jentzako ez da mejor egiten, porque beti atzetin dikoela baki un segundo kogindu, harrapatzen, eta hori laundutzen dioto atzetik horritzeuen entzako. Eta, beno, protagonista bat deko gugurekin, itxoingo dugu gestioak egiten dagoelako egiten. Bueno, decíamos en castellano que tenemos protagonistas. José Luis, te pillamos poco la boca llena, pero bueno, son viejos conocidos. Arranz, presidente de la Marinera de Castro. Bueno, primero de todo, enhorabuena. Hola, muchas gracias. Bueno, es mejor presidente que el remero. El año pasado no ganaba y este año está ganando todo. Por alusiones a Arranz. Bueno, él lo sabrá bien. Bueno, yo no sé qué le estáis dando de comer a los chavales en el club, pero estáis imparables. Bueno, la verdad que están trabajando muy bien, hay un equipo con muchas ganas, con mucha ilusión y luego además es un equipo que le permite al entrenador hacer rotaciones y que todos ellos estén frescos y bueno, la verdad que están saliendo las cosas que, bueno, a pedir de boca, ¿no? Tú como presidente, cuando empiezas a montar el proyecto, porque bueno, supongo que es algo que lleva tiempo, ganas, ilusión, ¿esperabas unos resultados como estos? Bueno, al principio de todo no te esperas, ¿no?, que vaya a ser todo tan así de rápido, ¿no? Pero ya cuando empezábamos a ver el equipo que se estaba conformando, como te digo, ¿no?, un equipo que sabíamos perfectamente que tenía nivel y ya una vez ver el equipo pues sí que nos planteábamos el objetivo del ascenso directo. Bueno, vamos de momento a comentar ahí la salida. ¡Ay, Barcote! La primera tripulación de ARC1. Bueno, el año que viene entre esos botes Arranz. Pues sí, ojalá, todavía estamos en el ecuador de la liga y esperemos que no pase nada, pero sí, el año que viene pues esperemos estar con estos equipos que están saliendo ahora y a ver qué nos depara el año que viene. Pero de momento a disfrutar de las banderas, ¿no? Es así, no hay que correr, hay que disfrutar de lo que se está haciendo, que por mucho que nos pensemos no es fácil ganar, sea en la liga que sea, no es fácil ganar, siempre hay equipos que te lo ponen muy complicado y hay que disfrutar, ¿no? Hay que disfrutar del proceso y año a año pues disfrutar todo lo que se pueda. De momento a disfrutar también con la afición, supongo, porque luego habrá el tradicional recibimiento que hacéis en Castro. ¿A qué hora lo tenéis? Pues hoy será a las 8 de la tarde en la plaza del Ayuntamiento. Pues ahí nos quedamos. Arranz, enhorabuena y a disfrutar. Gracias a vos. Eta baditugu hor beste traineru bat, estropadan, hor daukagu hori juko be traineru hori, ea zer egiten duten horiokoek, eta goratzen dugu KE bat talde honetan, bitan dagoengo direla, eta hor ikuste ditugu arraunlariak ere, Erik Herreras patroilanetan, Angel Maria entrenatzaile bezala, eta Jon Barranco proban, eta, bueno, ea zer gertatzen den, ea hor, Aiamar Apurdi arazoekin, hor ikuste ditugu hori joko arraunlariak,
Eta, beno, zure etxekoa, Jose Luis. Goño, oan ikusten lehen otxola, martxan. Oan eark ikusten dugu hemen. Salidak, birian ikusten dugu hemen. Omaten du luzerran gabela oan ikusten estropa, mobilekoa. Adi, Lapurdi, bai, Lapurdi ere. Bai, kosta zaio jartzen, bai. Eta, badoa Lapurdi, hor lehenengo metrotan. Beraz, etxanda honetan joango dira Arkote, Orio, Lapurdi, Ibaika, Hondarribi eta Astillero. Ematen du aize gehiago eta dagoen lemainoan, irutzen zait. Beraz, behitu hori ikuste ditugu. Urare Maria gora dator, da normalian ura gora datorren aiziare gehiago izaten da. Atzaldian izaten da aizia bera, baina ematen du aize gehiago dola, irutzen zait. Hor ditugu Lapurdiko arraunlariak. Hau Ibaika, no? Gorka, bai, eta hor ditugu Gorka Sarria... Madalen. Bai, Gorka Sarria patroilanetan, entrenatxea baitxut ondikola, eta Gesan Etxegarai hor proban, Lapurdiren arraunlariak. Eta 10 segundu, ja, Ibaika ateratzeko, Madelen trainerua ateratzeko. Bat, eta bai! Bai, Ibaika! Laugarren trainerua, lehenengo txandako laugarren traineru hau. Goratzen dugu honetan 6 trainerua aterako direla eta hurrengoan beste 6 traineru. Eta, beno, momentuz badira Arkote, Orio, Lapurdi eta Ibaika estropadan. Joder, ¿dónde saco eso? Eta Laizter... ¿Dónde berro? Hor ditugu denboren... Hor Lapurdiko... Lapurdiko Ibaikako arraunlariak ikusten ditugun. Hor ditugu. Hor... Dumbru entrenatxe lanetan. Ander urtasun proban eta... Ander Rekondo hor patroilanetan. Eta adi bai ama Guadalupekoa, irteera, Hondarribirentzat. Hor doaz, Gipuzkoarrak, bere lehenengo metrotan. Orain ikusi ditugu patroiak, hor agatzatuta, aizea ekiditeko, ez da, Jose Luis? Bai, aizeak ebakizu. Pero gauz batzuk egiten ditugu, angur ikustatzen zegunak, inok arraunik ez du repalatzen noan, gari baten danak arrauna repalatitu egin nun. Harritzekoa da, barkoa joan bakizu zeiten da kopia, irazten duenak espadu du repalatzen, beste danak hori ikasten dute. Repalatu gaizien kontra, lehen goztarrak gura itonak eta ikusuko lehenuke, bizkarreko errak emango lixioke. Gaizien kontra leheno, juteko plumua jartzen degiltzekin, gaizien kontra ez zeiteko, boto egiteko eta. Erko nian ez dute repalatzen. Ez repalatu gabe bukara iteko, paladan bukara iteko, nada, esan nuke arrauna jo, bultzat atatzen zu, baina gero iritzen zete repalatu berritzakela, baina, haitu, oan danak horreak jundira, kopia egiten dute. Zanik irazten du, arei kopiatu. Adior, bada azkenengo, lehenengo txanda honetako azkenengo trainerua, ordoa Astillero, ea zer egiten duten Kantabriarrek. A ver, ondiko ziko dute hometan, a ver. Baina, beno, momentuz, Arkote, Orio, Lapurdi, Ibaika, Hondarribi eta Astillero, badira lehenengo txanda honetan, ea egiten duten denborak, ea zaila da, Jose Luis, baina posible da lehenengo txandatik estropa dira Astillera. Ja, inberluke, zaila da. Beno, baliteke, aiz asko karri beluke Castro zeiteko, baina Castro denbo nahi gauduro ditzen zait. A ber, ikusiko dugu referentzia aurreneko ziagoan zedeun bakiten dituten. Castrokin konparatzeko. Hori da importante. Hor lehenengo bai. Ara zeiten duten, da honea zeiten duten. Horrekak utziko dugu, korrienta gehiago daun, aizea gehiago, aizea gutxiago daun. Hori ikusten dugu, ja, Arkoteren lehenengo ziaboga. Ziaboga ona. Hor goitik ikusi izan dugu. Dema txarra, Hor. Dema jarri txarra. 5:52 esan du? Bai, 5 minutu eta 52 segundu. Bai, dema jarri txarra. Arkoteren txat. Eta hor Castroko marinera, bitartean. 20 segundos más lento que Castro, Eso quiere decir que hay mucho más corriente y viento. Hor Castroko marinera trainerua. Kontuz bandera nik amarratu a ver si lleva a llevar el viento. Usted ondo amarratu dugu jata. Ez, hor Castrokoek ondo hartu dute bandera. El mayor no. Eta bitartean hori ikuste ditugu. El mayor no. Bueno, momentuz atzetik entzuten ditugu
hor Orioren Ziaboga, momentuz, bitartean, ona izan da. Hor Orio bitartean, ateratzen, Ziabogatik. Hor 5 minutu eta 50 segundu Orioren txat. 6 y pico. A ver si vais a ganar la bandera, La otra no nos dan, la otra tampoco, ¿no? ¿No? Eta ordoa Lapurdi, bitartean, bat taldeko traineruak, hori ikusten ditugu, momentuz, hori horien denbora 5:50, eta arkoterana 5:52. Es que hay que decir las cosas y organizarse un poco mejor. Eta Vaya, para acá, para el otro lado, dentro de hora y media. Lapurdien denbora 5:53. Lapurdirentzat, momentuz la bandera Castro. Lapurdiren denbora izan da hoberena. 5:53. Lapurdirentzat, momentuz, hor ikusten dugu Ibaika. Badoela hor goitik ikusten dugu, hor Ibaika. Hor irudi politak, dronaren irudi politak, horrela Ziaboga ikusteko. Ea Arkote, parkatu Ibaika, ea Ibaika. 5:41, ¿no, Isabel? 5. Eta Ibaikaren denbora 5 minutu 40 segundu. Beraz, Lapurdiren denbora hobetu dute. Eta momentuz Ibaika Lapurdi, Orio eta Arkote horrela dago zailkapena. Lehenengo txandako zailkapen hau. Hor ikuste ditugu. Ordoa bitartean, Ama Guadalupekoa. Hor Ziabogara gerturatzen, lehenengo Ziaboga horretara. Hor ikuste ditugu goitik. Eta ea zer egiten duten, Gipuzkoarrek. Adi. Bai, Narribiarentzat. Eta ea denbora laizter izango dugu. Eta 5:52 Hondarribiarentzat. Momentuz Castroren denbora ez dute hobetu. Estamos de puta madre aquí, mira, he comido 7 bocadillos. 7 bocadillos. Beno, jakingo dute, ikusentzulek 7 bokadillo hartu dituzula. 3 bakarrik. 3 bakarrik? Ah, vale. Bi Fanta. Horrela ondo, ezta? Garrafaldu gabe primera, segura, estropa nola. Isilita, estropa ikusten. Hemen, ordenadoretik ikusten dugula. Pantalla eta guzti. Kilometro eskun. Me faltik estakao, venga. Eta jendea gonilan egitea esaten dio, Adi Arkote badago hemen, bigarren Ziaboga honetan, bitartean Astillerore behan Ziaboga egiten, Montuz Astilleroren Ziaboga ona da, eta Adi Arkote, bigarren Ziaboga hau, eta bai Arkote. 44, 10:44. Eta, pues... Jodido. Eta Astilleren denbora 5:38. Beraz, momenturik hoberena. Baina, Jose Luis ez dute hobetu Castroren denbora momentuz. Castro 5:31 egin du. Astillero 5:18. Eta 5:31, beraz, 7 segunduko aldea. Eta bitartean, Arkote bigarren Ziaboga honetan, 10:45. Hor ikusi ditugu Ziabogen denbora, hor erreferentziak. Eta hor Astillero ikusten dugun momentuan, Orio badoa Ziaboga egitera, Adi Orio, eta nahiko zabalik, bai Orio. 10:43.
10 minutu eta 54 segundu. Están poniendo un segundo más que yo estos. Bai. Eta hor doaz, Gipuzkoarrak. Zure herriko trainerua, Jose Luis, hor doa. Bueno, be trainerua, gazteena. Hori geroa azetera arraunean egiteko. Zaila dakate, beste selezioa baizu sepatzatzen da. Baina, beno, hor sartzea bada zerbait. Hori joan kantera, faltik ez da zaten. Loko ezak irazteko fitxajek imeituzu hori da, problema hori etorri dauan. Hori jo batek banderek irazteko fitxajek imeitu dakan kanterakin, Eta hori da. Adi Lapurdiren ziaboga, Adi Lapurdi eta bai Lapurdi. 10 minutu eta 32 segundu. Estoy fallando yo, antes dábamos igual ellos y yo, ahora... Bai. Horre epaileak... Oiek, ni bainoan segundo, baleno iguala batek eno, baina igual zua, oien abalillo du. Bai, hori da balio duna eta listo. Aigan, zu berko zea hor epailekin, denbora kartxera. Ez, ondo da beho ondo hartuko eta aparatu nahi dazkate horiek. Eta, beno, Jose Luis, nola bizi da ja arronetik kanpo gitzi gora bera, ez zaude talde baten? Bueno, lasai, atxalde nahi du, bazkaldu, siesta bizkatin, telebista ikusi, inoa jumerrik ez. Zanuk, libertadia, Horrelako ja bizitza behar zenun, Jose Luis? Bai, garaia zan, Adi Baika... Bai, Baika... Ea, denbora, Ibekaren denbora... 10, Ego jo mal el reloj, oi... Eta ez duzu faltan botatzen? Ez? Iso maturten ebiligan. Ba, horregatik, azkenean ja rutina zan. 77 da, urgainean. Zan esatizu ba, eskamak abazkaula ja, ontxe. Beno, baina badakigu hor lutzenan egon zarela bizpairu egun, hor Aitor laguntzen, ez da? Bai, ala bizkat sortzeite duen baino, lehenko ez da mejor handik ez da egin, Beno, aurria azken ez dira geratu azkenengo postuan, beraz? Bueno, importantzia da teunbetan horri bilidiala esakin Laredokin, lehenko urretza martzian hemen Deustoko Bilboko zan batesa maribilizidan, hortxe da, hori da, kate bertena, hori kostagun estropa bat irazten dioten, horrek asko mongolitoteke ilusioa mutilari eta... Bitartean hori ikusten dugu ama Guadolepekoa, bigelan erditara urbiltzen, bigarren ziaboga honetara, ea Hondarribiako traineruaren bigarren ziaboga hau, adi eta bai Hondarribiaren txat. Eta... 31, Amar, eta amabi, Lapurdi den denbora bera, alaxe da, eta momentuz Ibaika, Lapurdi Hondarribi, Orio eta Arkote, horrela dago momentuz zailkapena, lehenengo txandako zailkapena hau. Eta bitartean hori ikusten dugu Arkote, goitik ikusita arraunean. Eta momentuz, lehenengo ziabogan, lehenengo postuan zeuden, 5 minutu 38rekin. Eta ea oraingoan San Jose traineruko arraunlariek mantentzen duten alde hori, handitu edo gitxitu duten. Adi, hor patroia prestatzen ja. Eta adi Astilleroren ziaboga. Eta bai Astillero. 10:30. Ea denbora. 10:31 Astilleroren txat. Tenemos el segundo de diferencia. Bai. Leno igual amate genuen. Igual. Nek salida mehandu iso igual emango nion. Salida cosa. Bai. Zeitek eta hor segundua deko zue. Bandera egin. Ustez, emandu jo. Hori izaten da askotan. Eta ea, zer gertatzen den? Eta... Llevan el tiempo de Camargo, dan estos parecido, Bitartean... Camargo ondeumakin biderditan, Bai. Momentuz Castroren denbora ez dute hobetzen. Berez nahiko urrun, 15 segundu kaskarrago. A ver si llueve, estoy esperando que llueva. Para la huerta, a que me irriguen los tomates y las vainas que tengo en la huerta. Es que no tengo agua ya casi, si no tendré que echar agua salada. No sé cómo no será bueno, ¿no?
Ez dakini hori ona izango den, tomatentzako. Bueno, haitu, nik entrenamentu beti urkazila, aten untragua. Entrenamentutan urgazi traguak? Lehenoz genu, ematen kaikutik anplentzeino jutekin, eta ez urik, ez motorrik, eta nik egar janekaren hau agustitzen un urgaziak entragoa. Uretan igari zabitzala bezala, trago txiki bat, eko tortzen zinaren, ordu hori bat, behia bezala, gulua. Eta ona da, noiztan. Txarra dala esaten dute gatza, azokria da txarra dala, eta zer da ona. Bai. Jangabe otia, eta jangabe. Pantarkote? 17-13. Beno, baditu hirugarren Ziabogako lehenengo denborak. 17-13. 17-13. Tengo que decir que hay más corriente. Bai, korrente Pierden palli. Gehiago orai. Aiziare bai, Bai, aizea gora egin du. Ara galtzen dute. Bai, eta aizea eta korrontea gora. Itzazoa gora doanenean baita ere. Beraz, momentuz. Astillero lehen gotxandako denborariko berena jarri du bigarren Ziaboga honetan. Eta 17-0 horiren denbora. 17 minutu eta 7 segundu. Hobeago. Eta ea zer gertatzen den, baina momentuz denborarik oberena, Astillerena. Joan zaigu elektrizitatea, Jose Luis, eta galdu dugu pantaila. Bai, pantailarekin oso gustora zeudela, baina... Amerikanok etorri dia, zuzeneko gauzak. 17:46 lapur diren txat, hirugarren Ziaboga horretan. Eta ea zer gertatzen den oraingoan. Eta momentuz Astillero denborarik oberena. Zu Deustu irabaziko dela esan duzu, Jose Luis. Ea zer gertatzen den, bigarren txandara itxaron beharko dugu. Baina, ez dakit, girua aurreneko RC biko baino giro denboak ila txarro iten dute, aizien kontra galdu iten dute, denboak egonea errekuperatu du. Baina ikusiko dugu, Astillero hemen, deno eta Astillero eta Ondarrok. Imaika 16:39. 16:39. Eta ea ze lehenengo komparatiba. Camargo eta Castroren artean. Hor Ibaikaren denbora. Eta bitartean ikusentzuleok ez, baina guk ikuste ditugu traineruak berotzen. Eta bitartean Astillero denborarik oberena. La corriente lo que te quita te da, pero el viento te quita y no te da. Ez que askotan haitzen dugu telebistan bai, haizeak kontraiko azitak egola ondo ingo diote bai, kaka. Eta denbora gehiago ditugu, Hondarribia 16:48. Eta hor ikusi ditugu ja traineruak. Momentuz Ibaika Lapurdi, Hondarribi, Orio eta Arkote. Eta bakarrik geratzen da Astillero Ziaboga hori egiteko, hori ikuste ditugu. San Jose, hori ikusten dugu San Jose trainerua. De matxarrengo dugunak, Beste zakokin, ojo, Arkotek. Da maquilla 21 bai. Kostengo zailo Astilleren Ziaboga on, Astillerena.
Eta hor dator Plentziarra, hor dator Arkote, ea denbora, adi Arkoteren denbora, ARS bat ligako talde honetako lehenengoa, bai Arkote! 21. Zema esan du? Amasei 45, Astilleren txat, eta ala ez izango dugu hor Plentziarraren denbora. Ibaika, temoik onena, Bai, momentuz Ibaika liderra. 21.52, hostias. 21.52, hostias, askok. Hostias, mutriko ondo main du, Hogeita bat 56. Eta hori zegatik izango da, Jose Luis. Kaskarra jarri delako reguraldia. Korrienta, kentzen duna eman iten du. Baina aiziak asko kentzen dizu eta eman etxe zuten. Aiziak ez du baten launtzen. Kontrak izten pila, segundo pila galdu. Ikusten da, deun bat txarra indula, Arkotek. Konparatuta aurreko tandak sakokin, RC2kokin. Bitartean hori ikusten dugu, hori joko trainerua, eltzear dela, azkenengo metro horietan, adi hori horren denbora, bai hori. 21.53. Hostia, segundo. Hogeita bat, berrogeita mairu. Bila, zemate gira zikion, Bai. 21, 46. Bai, momentuz denbora txarrak ARCBiko traineroekin alderatuz. Azkar da biltzabek, Bai, adi eltzear dela Lapurdi haien azken metrotan, adi Lapurdiren denbora, eltzear dira, azkenengo paladak eta bai Lapurdi. Hogeita bat minutu eta hogeita bost segundo Lapurdiren txat. Hor ikusi ditugu, arraulariak, leher eginda. Bigarren, Castro bakarik irazi dio. Hostias, casi medio minuto, 22. Hogeita bat, hogeita bost Lapurdiren denbora. Eta bitartean 23 segundos, Bai, gogoratzen dugu, Ibaikaren denbora izan dena honena 3. ziaboga honetan. Eta hor dira Ibaikako arraunlariak, eltzear dira, ikusi ditugu hemendik haien azken metrotan. Bitartean horra Guadalupekoa azkenengo luze horretan. Eta azter gertatzen den, adi Ibaikaren denbora, momentuz 3. ziaboga momentuz denborarik hoberena, adi Ibaika azken metrotan, adi Ibaikaren denbora, bai Ibaika. Hogeita bat, 18 Ibaikaren txat. Momentuz denborarik hoberena, alaxe da, Ibaikarena, 21 minutu 18 segundu. Castro 16 segundos. Ea hori mantentzen duten. Eta eltzear dira, Hondarribi eta Astillero lehenengo txanda honen... Lehenengo txanda honen denborak. Hori ikusten dugu Astilleko trainerua, JK, Kantabriarrak, eta eltzear dira, gizon hauek, haien azkenengo metrotan, baina lehenengo ama Guadalupekoa, azkenengo metrotan, azkenengo palada horiek ematen, hor ditugu Hondarribiako arraunlariak, ea zer gertatzen den, 21 bat 18 demorariko berena, Ibaikarena, adi Hondarribia, bai Hondarribia. 21 minutu eta 25 segundu Hondarribiaren txat, beraz, Lapurdiren denbora berdina. Itu, zein aurretik, Lapurdi Hondarribi. Bueno, nik igual hartu dio nik, 25. Eta hor ikuste ditugu, Astilleroko arraunlariak. Azkenengo metrotan, Astilleroko arraunlariak, ea ze denbora egiten duten, Kantabriarrek. Ordoa, San Jose trainerua, ea zer egiten duten, momentuz denborarik hoberena. Ez du ingo nena bek. Uste duzu zetz? Momentuz 21 bat 18 da denborarik hoberena, Ibaikaren denbora. Amabila, ez dute atzetik abek. Ea hor, azkenengo metroak, San Jose traineruaren txat. Adi. Azkenengo metrotak Astilleraren txat. Adi Astillero, bai Astillero. 26, horiek dira, momentuz bai denborak, eta goratzen dugu ez direla denbora ofizialak, behin-behinekoak direla. Algo les ha pasado la tía boba.
Baina, beno... Jon Basko galdu dute, azkeneko larguan, porque bai. handemoik honena zuten. Etzi handemoik honena, ez? Hane aurretik antzitzen, 6 segundo. Eta momentuz, bigarren txandako traineruak prestatzen diren bitartean, pausatxo bat egingo dugu publizitatera joateko, eta laizter izango gara hemen bueltan Erandioko Ikurriñan. Orain arte! ¿Repartir regalos por el vecindario? No. Pisar las cacas de tu perro no da buena suerte. Recógelas y deposítalas en la papelera. Por respeto y responsabilidad, no dejes rastro, deja huella. Mejoremos Bilbao. Ayuntamiento de Bilbao. Arratsaldeon berriro ere, eta ondo etorriak berriro Erandioko Ikurriñara. Hor ikusten dutugu ja ARC bateko lehenengo txandako denborak. Hori ja denbora ofizialak, momentuz Ibaika denborarik oberena. Eta orain bigarren txanda, hor ikusten dugu San Pedro, bigarren txandarako prestatzen. Gurekin da gogoratzen dugu Jose Luis Korta, arratsaldeon Jose Luis berriro ere. Arratsaldeon. Bueno, ja atento nago, bukatu dira eta listo nago itxeiteko. Orain bai, ezta? Tope. Ja azkenengo txandan basauz prest itxeiteko. Tope bat. Beno, zuzan dozu lehen, momentu zuretzat favoritua, deusto? Ba, hemen leheno ja zitu eta itxean korritzen duelako, baina, haitu, izaletik hemen entrenatzen dira egunero, esantzen dute herriua beste hozin baino, zautzia bada, eta gero arraunen inberda. Eta bat emak favorito jarrenen, ba, deusto jarriko nuko itxeko lodian, a ber. Baina ikusten da, ze deunbak iten nahi diran, Oango honenak, 28 nire deumbetan, eta leheno Castro, 26 segundo azkarro. Gogortu da? Nire itxako egoi dia aize gehiago eta korrientak gehiago. Aizia da peligrosua. Korrientak hemen kentzen dizuna, eman iten dizukeo. Gero buelta. Baina aiziak kentzen dizut eman ez, lapurra da aizia. Aizia kontra eta laundu ez duiten, bate. Eta aiziaren kontra arraun egiteko ze? Bueno, luze, ezta? Luze eta arrauna pixka errepalatu, da baina gaurko ez dute errepalatzen. Danak arraunak aizien kontra frenatzen ematen ditue, baina haitu, gola irazten du, eta bandanak hori kopiatu dute. Baina hori eta ez da hori arraunan iteko modu ba. Lehen hori itekenun, arraun bukaera iteko fuerte bukatzeko uretan, repalatu, guk selezi joan da hori itekenun, bi siluetatik atatzeko repalatu, baina gero repalatu. Mobilian mundialetan repalatu iten dute, zerbait egatikan. Gu baino gehiago estu dute, baina hemenoan repalatu irazten dutenak, bakizu hemen aurrena dabitzanak selezioa dira, mutilik honek txona bilduta dazkete, eta zaila da, aliga ziten dute, baina hostia, lehen baino azkarro biltzen, esan duke eta
gauzak harinak, arronak harinak, treineruak harinok ez. Leno 200 kilokin korritzek nun, da gaurko unian 200 da eta gizemat ematen dugu, GPS-ia dala, altaboza diala, hostia diala, tratezarra, dana alberek, alparikako gauza. Nik arrelo munduan haituko nuke, kenduko nukena zeitun pinganilua da, pinganilua. Porque delegado goroten dia, berola ganando un segundo, detrás segundo. Azkenen dirikituta ikusteik kanpotikan. Erutzen zait, barrundik amarejatu berlokela horiek. Zaten du bai ziklismo, baina ziklismo mejora egiten dute gauz guztitan, arra munduan ezarrez. Pinganiluakin, kauela lehi. Baina hori dota haitu. Bai, hori guzti ditu ja... Demokraziak hori gari du, bostek lau ira ziten diela. Bost kiripoia balima diare, lau io, nogala ira ziten diote. Azkenen hori da, haitu. Horrea, etorri da mundua eta haitu. Hori dago eta aurrea. Zegingo diogu horri, ezta? Hori ikusi ditugu, aizetik irudi politak, hor estropada honetako... Leno ez dugu izan, beste historikoa, ez? Bai, zea. Atzetik Pedreña, Kaiku, Zumaia, hemen. Txanda polita, ez da, Jose Luis? Zemat estropa, zemat bandera irazi dituten. Bai. A ver, hemen. Baina, haitu, momentu honetan beste gazkarro biltzen dira eta dontokian saiatu behar. Kaiku ere ezaguna, zuretzat, Jose Luis? Bai, urte morrozkatintu horik, eta nik oita lautik angora ingo nitu nik bi epoketan Kaikun, bai, urte morrozka. Non pasatu dituzu urte gehien, zein klubetan? Kaikun, bai. Hasi nintzen hori jon, 5 urte, gehiru Lasarte Michelin, gehi nitu nama bi temporada Kaikun, 3 Zierbanan, berriz hori joagun 7, Castron ez da gizematen dituten. Asko ere, ez da? Bai, eta berrizek Kaikua. Ikerri zarra baina naiz, ostra, eta sartu binai, gondia sarro nahi dut esatia. Bai, sarra esatia zemen da lona, baina honik zarra itia nahi dut. Bueno, atento merko dugu. Bai, momentuz, Ibaikaren demora oberena, 21 segundu, 21 minutu parkatu, 18 segundu, 77 euneko. Baina, momentun, Castrok deumerik onena, RC2-ekoak irazidunak deumerik onena. Bai, badoa, San Pedro, lehen bigarren txanda honetan. Jodi, un segundo bat, behan dugu, jodet. Ez dakigu, bi gauza bat egiten. Ordoa, Libia trainerua, Ordoa, San Pedro, lehenengo metrotan, lehigarren txanda honetan, azkenengo txandan, eguneko azkenengo txandan, eta izan daiteke txanda erabakigarria edo ez? Bai, haitu, hemen irutzen zaita hemengo gazkarro diala, lehengo tandak, ez dut uste aize gehiago da nik lehengo tanda baino irutzen zaita difentzia indula RC1-tik RC2-ko aurreneko tandara, baina irutzen zaita oan iboltzua, irutzen zaita aizia, oan baino bandera ibeida nago, bai. Gara jontan euskia bera dihuanen aizia normalen bera iten du, baina Maria gora dihualare aiziak askotan ekarriten du, ez dugu askotan asmatzen, baina haitu, daunakin korritu berko du eta dauma gutxina egiten nuak, arek emango du bandera. Hor dago Pedreña, Adiri Pedreña, irtera, eta bai Pedreña, hor doaz, lehenengo metrotan, hor Cantabria errak. Jose Luis, nola jarraitzen dira egiten betiko irteerak, hor parada luzeak, gero motxak eta gero ja erritmo hartzen duzu, eta edo nola egiten da? Bai, txampa salida iboltzo, esaten da, aurreneko ondo bukatzen duzu, gero tenteten xepiskat trenerua velozidadea eman arte, eta aurreneko minutu erdian palatan gora gutentzea, baina normala da, trenerua martxa matillo zunen, zure arraunketa zemat eta askarro hartu, hemen esaten da, txarren momentu txarren esaten da, minutu terdi 2 minutua. Mila eta pistan 8 kilometroko karrera bezala, karrera itxarrenetako esaten da, kalkulatu mer esaten da, eta hemen bai, ni erraunena zen itzanen, atatzen itzan tope eta gebaiaitu zinikan, ibiltzen itzan. Esan dugu, 1000 metroan bentakak gehiago maten nun, bukara baino. Eta hori tendu, eta aurreneko pala luziengo dute, berdi errexartuko dute, eta oan rimu hartzen saiatuko dira, oan 10 bat ingo ditue bizi, eta gero rimu hartzen. Iru, eta hori luzeago, ez da? Ba, oan hasi beluke luzeten. Bukatzen gehiago, bukatzen. Bai, hor da Bizkaitxarra, irteran. Motorra berotu iten da eta gaurea botatzen geriz. Eta gaude gaurko azkenengo txandan, ARC bateko, horrezko txanda, ezazeko gu, hor bitartean ikusi ditugu traineru ia guztiak, atera dira San Pedro, Pedreña eta Kaiku, urrengoa Zumaia,
Telmodeun, hor ikusten ditugu, atzean, irudiaren atzean, prestatuta, bitartean Kaiku bere lehenengo metrotan, bandera gora, 4, 3, 2, 1, bai, Telmodeun, horra doaz, azkenengo txanda honetan, eta, Jose Luis, banderak ez dizu arrazoia ematen, tente dago orain, izarekin. Ratxak izaten dira hemenguak ebira, gehiago muitzen dut. Baina irutzen zaite, eta ikusiko dugu, aurreneko larguan ikusiko dugu. Aurreneko larguan espatute kaltzen, aiziak ingo ditute, korrienta baino gehiago kalte. Korrientak entzen diona, honea errepuatuko du, aiziena da peligrosua. Aiziak hori tendu laportu, beti, kenduta emanez. Eta hori ikusten dugu San Pedro, bitartean, arraunean, enbata prestatzen, hori ikusten dugu enbata. Hemen bi favorituak, baina Zumaiare ondo estropa batzuk onak inditugu, esan nuke... Sorpresa eman dezakik Zumaiak? Baliteke, esan nuke Zaustarrak esan dite patroiak egon bizka eta jende veterano etorri zaiola eta ondo da urtean mejora indutuela, jende veterano hasi dela eta... Eta badoa, enbata, badoa Zarautz, lehenengo metrota, lehenengo pada hoietan, gogoratera dira Zarauztarrak? Bai, zerbaitetik gani mandere girazten nahi dira, Bai. Gaurre, ikusiko du, Kaikuk goraka dator, aurrenetik anetzun asmatu, aurreneko estropetan, baino azkeneko estropetan pixkana urratzen nahi da, hemen herri joa esatzen du, hemen entrenatzen dita, eta irutzen gaur Kaikuk estropa hona inberlukela eta irutzen hona ingo dula. Oan irabazteko kapaz izango da, oan dikana azkeneko estropetan urruti semaribili da, baina irutzen zait pixkana urratzen nahiko dela. Eta laizter aterako dira ja zure favorituak, gaurko favorituak. A asmatzen deten. Lehenengo taldean asmatu duzu, erraz zegoela. Erreza zen. Esan barri dekogu. Gua itxuke zautzeko mogu esan, lehenengo resulta ikustea, beti ez da asmatzen, baina... 2, 1, eta bai, badoa tomatera, badoa Deusto, eta badaude traineru guztiak, ja estropadan. Gustatu zait, atea duten rumbua gustatu zait. Korrienteari aldeitea atera da, honean atera da, beste baino. Beste erditik zuzen jundia eta... Eta adi San Pedroren maniobra, adi Ziaboga, Libiaren lehenengo Ziaboga hori, beraz laizte izango ditugu denborak. Ito porque aquí, que hostia pasa. 5:31 San Pedro. Zema esan du? 5:31 San Pedroren txat, beraz, ja Castroren denbora, Jose Luis, ja hor dago erreferentzia, San Pedroren denborarekin, 5:31. Bitartean, Kaiku arraunean. Ordoa Bizkaitxarra trainerua. Eta adi Pedreñaren Ziabogara. Ea Ziaboga ona. Eta 5:25 Pedreña. 5 minutu eta 25 segundu Pedreñaren txat. Eta beraz, badaude hobetzen Castroren denbora hori, 5:31. Eta hor, tomatera, eta momentuz liderrak, zailkapen orokorrean, hor lehenengo talde honetako zailkapenean. Eta zer gertatzen den txanda honetan, momentuz lehenengo txandako denbora guztiako ditu dituzte. Zer deko zu faltan, Jose Luis? Bai. Ea ba, hor Kaikuren Ziaboga. 5:25 Kaiku. 5:25 Kaikuren txat, denbora berdina, Zumaiaren denbora bera. Txarto, Jose Luis? Zergatik?
Pedreñakin defentsi txikia. Vamos, Amunarri. Ikusiko dugu alde, baino... Hor ikusten dugu, Laizter Zumaia lehenengo Ziaboga hori egiten. Hor Telmo Deun traineruaren Ziaboga, ea zer egiten duten, Zumaia tarraek. Eta Laizter izango dugu denbora. 5-21 Zumaia. 5:21 Zumaiarentzat. Beraz, hobetu egin dute hor Pedreñaren eta Kaikuren denbora. Beraz, momentura arte denborarik hoberena. Korrientak kentzen nahi da, pizten, korrientak. Bai, pizka bat. Koten zu, gero gehiago kertzen zuen za. Bai. Baina izea gora, ez da? Eta ea hor ikusten dugu Tomatera, lehenengo hor Ziaboga egitera, bidaian, eta hor doa Enbata lehenengo, Adi Enbataren Ziaboga, eta ea Ziaboga ona, Laizter izango dugu denbora, Adi Enbata, Laizter izango dugu, ea Zarauztarren denbora, 5:24, Zarauztarrentzat. Bueno, Jose Luis, lehen esan duzu, Zumaia sorpresa eman dezake. Azkar jondara, a ver ikusiko dugu, a ver, deustu guten ba. A ver, bueno, azte itxetet, bokaioa berton okitzen dut, mikrua baino, esan dugu eta azkar jonda, aurrengo largua, baino, handik iruk elitzen dira, baino, seinale txarra ez da, aurrengo larguan referentzia honena balimado horrek asko animatzen du kuadrilla, horrek laundu iten du horrek. A ver, ikusiko dugu, a ver, deustok, a ver, zeten baiten duen Ziaboga aurrenekon. Eta baitu hemen San Pedroko arraunlariak, lehen bigarren Ziaboga honetan. Bai, San Pedro. Marro 26. Bitartean Deusto ere lehenengo Ziaboga egiten. 10:27 San Pedroren entzat. 5:19 Deustorentzat, beraz Zumaiaren aurretik. Tomatera Zumaiaren aurretik eta San Pedro 10:27. Bueno, de momento, hostia, ventaja da, Ya. Ba, esango dugu, kostatu zaiola bueltatzea, Jose Luis San Pedro hori. Lehenengo Ziabogan Castroren denbora berdina izan dute, eta orain 10:27 egin dute, eta Castro 10:16 egin du bere momentuan, beraz. Esan leheno korriente gehiago. Bai. Adi Pedreñaren Ziaboga, Adi Pedreña, bai Pedreña. 10:16. 10:16 Pedreñatzat. Beste poligrafo bat nahi behar duzu? Ea, ba. Ez que hainbeste notatzen ditu, Jose Luis? Ez da regalo, además, ¿no? Ba, ez dakit. Tele 7. Hombre, Tele 7. hemen ARC-ko Esto igual se queda en el bolsillo y luego se te olvida. Negoziatu beharko duzu hor. ¡Ya, Kaiko! ¡Ey! Hor dator Kaiku. Se me ha oído toses. Me habrá oído todos estado, ¿no? Es que se me olvida que estoy en el micro aquí, no la estoy, te zait. Eta zer gertatzen, Jose Luis. Horrela, ba, benetako Jose Luis ezagutzen dugu. Demo ona, ondo etorri dira, izen alde. Adi, Kaiku. Demo ona, sartu! Eta bai Kaiku. 10:06. Demo iguala. 10:17 Kaikurentzat. Yo estoy atrasado, se me ha ido el engrase del... Nik itxeite también. Bueno, como una cotorra itxeite de gamen. Beraz, momentuz denborarik hoberena Pedreñarena, 10:16.
Eta Pedreña, Castroren denbora berdina, zan behar dekogu hor konparazioan. Abek, aurre ondo, denbora abek. Bai. Zumaia ondo. Adi, Zumaiarekin, momentuz, 5:21, bigarren denborarik oberena hor lehenengo Ziabogan. Adi, Zumaia, bai Zumaia. Amar bost. Eta Amar 06, Zumaiaren txat. Ordoa, Telmo deun. Arraunen ondo iten dute luze eta ondo. Mata urruti ematen du. Oan, askar zartzen dira honeak, gainatu iten du. Horrea bertan ematen du. Honea... Amar bost. Castro baino, Amar askarrago. Bai. Hauan ikusiko dugu, ara kanpoa berzeiten duten. Baino, korrita, menos korrita. Bandera osa autentiago, Marisa. Bai. Korrita ondilekin hori, ara mejoratuko dute asko. Eta orain enbataren txanda. Bai, hau kaikun da demo ingo duenak. Zumaiaren atzetik badirudi, enbata. Adi enbata. Sarto. Eta adi. Bai enbata. Amarra mabi, no? Eta denbora 10 minutu eta 12 segundu, Zarautz tarrentzat. Estoy dando un segundo más, Nico, porque tanto jarri bai. Bueno, Zumaia baino 6 segundu kaskarrago. Eta Laizter izango dugu Deusto. Deusto gingo dut omeko nena. Zumaiakin, Baina hobi ingo dut ditzute, 20 segundo, 25 falta dira, Deusto etorriko da azkarrena. Ea, Deusto, bitartean hori ikusten dugu San Pedro arraunean. 20 segundo falta dira eta... Deusto, hor maiot zuriarekin, zailkapeneko liderra bezala. Adi Deusto eta... Sartu. Eta bai Deusto. Iru. Amar iru. Eta 10 minutu eta 3 segundu. Deustoren txat, hor 3 segunduko tartea. 2 segundo tartea. Bai. Hor xe dute, pelea, Bai. Dios, asmatze bali maet ondo kolituko nahi, no? Bai, noski baietz. 3 bogailo janezko asmatu liteke, no? Bai, noski. Gozeik ez dakau mitzat. Beste bogailo bat irabaziko zu. Ez. Gerriko askatu merko, mendik altxaten ezen gerriko askatu merko dut. Bai. Baina momentuz Deustuk jarri du denborarik oberena erlojuan, 10 minutu 3 segundu. Hor ikusten du, 12 segundo. Bitartean enbata, arraunean. 12 segundo, azkarro jundiara, eta arekin aldeitu dira honea. Horrek esan nahi du, korrienta jetxin dula. Hor San Pedroren... Castro etorri da Deuston deunboan, bigarren golarguan. Bai. Esan dugu korrientea. 16-26 San Pedro. 16-26 San Pedro. Hirugarren Ziaboga honetan. Eta hor doaz. Hurrengoa Pedreña, hor Ziaboga horretan. Llevaba un año sin hacer esto, ¿no? Adi Pedreña. Pedreña en Ziaboga ona. 16:05 Pedreña. 10 segundos. 20 segundos ahora, Hemen 10 segundo, eta... Bai. Bueno, goita bat, Terreña ha ido bien. Ea, momentuz Pedreña denborariko berena. Esto tendría que tener amarrado yo aquí. Tendría que tener amarrado yo aquí. Es que el bocadillo tenía cerca, pero... Listo.
Listo, orain bai, está José Luis. Claro, teníamos aquí. Ahora tengo la mano libre, puedo escribir. Eta momentuz ikuste dugu Kaiku ziaboga egiten. Kaiku, ziaboga ona. Amasi 06 Kaikurentzat. Ahí se mantiene, Sakin. Pedreñakin, Bai, hor borruka polita izango dute baita ere. Ahí, horxe da biltza, segundoan da biltza, Bai. Horrengo largoan, bigarrengoan. Eta badator Zumaia. Ai, Zumaiaren denbora. Eta laizter izango dugu emetik Zumaiaren denbora. Zumaya 15:47. Amabost 57 Zumaiaren txat. Eta momentuz denborarik oberena Zumaiaren txat. Ha perdido mucho. Kaiku kiruan largoan galdu indu, Sakin. Eta momentuz horiek dira denborak. 11 segundotik an, emeretzia junda, 8 segundo kendu dizio. Hirugarrengo largoan 8 segundo. Bai, hori ikusten dugu enbataren ziaboga, momentu zona. Eta denbora berdina. Berrogeita, ez... 10 segundo mantxoago. Bai, 10 segundo mantxoago, bai. Eta momentuz, ea Deustoren denbora, baina Zumaiak denborariko berena jarri du erlojuan. Gertu dator Deusto. Ea Deusturen ziaboga. Ea ze denbora jartzen duten tomaterako arraunlariek erlojuan. Eta adi denbora. Puedes desembarcar si quieres, si quieres nosotros te dan el grupo acercarte. Nos andarán en 21, 25, 30, sí. Amabost 54 Deusturentzat. Hor 3 segunduko tartea mantentzen dute, bi ontzien artean. Eta hor dator ja San Pedro, bere azkenengo metrotan. Adi San Pedro, adi, eltzear dira, Libiako arraulariak, eta bai San Pedro. Hostia, este está cerca, Berreña le ha cogido medio minuto. Eta hogeita bat. Berreña la mejor regata del año. Bai, Adi Pedreña eltzear da. Adi Pedreña, hor Pedreñako patroiaren keinua. Eta laizter izango dira kantabriarrak, hemen, adi Pedreña. Eta... bai Pedreña. Eta berrogeita amabi Pedreñaren txat. Castro ahí está. Momentuz Castroren denbora hobetu egin dute, 10 segundu gatik. Castro va a tener peleas también con estos dos han venido para arriba, Cuando remen juntos. Bai. Eta aurrengoa eltzear Kaiku izango da. Bereña gaur tengo troperik onena. San Pedro hori, hostia. 29 segundo, minuto hori ja, Bai. Eta Kaiku bizi, Buah. Bai, azkar dator Kaiku. Bizi datosti. Azkenengo metrotan, Kaikutarrak.
Bizkai txarra traineruko aurrelariak. Terreinen atzitik. Adi Kaiku, azkenengo metrotan, hor motz arraunean, eta bai Kaiku. 20 minutu eta 56 segundu Kaikurentzat. 4 segundu. Bai. Azkenengo larguan. Eta badator Zumaia. Zumaia bertan. Ea Zumaiaren denbora. Momentuz bigarren denborarik oberena. Deusto baino 3 mantxoago. Hor dator Zumaia azkenengo metrotan patroiaren oiuak. Azkenengo paladak, adi Zumaia eta bai Zumaia. 20 minutu eta 27 segundu Zumaiaren zat, hori da denbora. Hostia, zen da, ben, aquí hay mucho hueco, no? Bai. Aquí hay mucho hueco. Oraindik enbata ez dugu ikusten. Hasta la bandera entre Zumaia y Deusto, ¿eh? Deusto va a venir bien, yo creo que tiene un bote ligerillo. A ver si no tengo tanta cola como a la mañana para Castro. Hostia. Esto está siempre en marcha, ¿no? ¿Eh? Siempre está en marcha esto. Bai. Esto no puede decir tonterías entonces, ¿no? Bueno, depende, Jakin behar duzu entzungo didazela. Seguramente. Pero ni tengo una puto, tengo una izan. Saltarrak. Adi, enbata heltzear. Enbataren azken metroak. Adi. Eta bai enbata. 20-44, ¿no? Normal. 20-44 enbataren txat. Bertan dut duztia beke? Minuto erdila sartzeko. Bat. Eta hor doaz. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Kampeona bek. Adi enbatei, Adi Deusto. Bat. Adi Deusto. 20-27 hobetu behar dute. Adi Deusto. 20-27 hobetu behar dute. Adi Deusto. Adi. Bai Deusto. 23-24. 24. Eta 20-24 Deustora doa bandera. Bai, eta arraunlarien postasuna. Bai, badakite irabazi dutela. Tenía que llegar en menos de 10 paladas, se ha llegado, ya estaba ganado. Eta bai. Ya me he quedado como bueno, ¿no? Bai, pleno, José Luis, gaur. A ver si me he mejorado yo con 100 años. ¿Bolígrafo qué? Zure txat, bere tu bolígrafoa. Eskerrik asko. Faltaría más. Eskerrik asko. Eta Deustora doa hor gizon horiek eraman dute bandera Deustuko tripulazioa. Hogeita lau hor ikusitugu bezarkatzen, haien artean bezarkadak emoten irabazi dutelako. ¿Todo bien? Todo bien. Estás muy gordo, ¿eh? Sí, he comido 3 bocadillos, es para... la culpa tiene esto. Hor tomateraren ospakizuna. Ez que danak etortzen dira, kasuitea. Famoso zera, José Luis. Tripa zaitela eta esan jo, hiru bocadillo janda. No, eta hasiko tripa. Egun baten ez da esten hori, hori luzera guten hori. Hori irila bezala temako, urrutitik eman bertzat jola jana. Bai. Sardia, kertena luzia ginez. Egun askota horretik handa. Nik momentu jandakoak enaukizen du, egunero jateten egin horrek. Eta hor, ospakizuna... Apa tomatera? Bai. Tomate urtia da gainez? Bai, gainea. Bai, ni batzak izto bella da, atatzen zaita, bai. Ba, aurrengon tomate batzuk ekarri, ez da? Bai, bueno, karri, konetu. Toma, entzala jateko, en vez de bokaio batzuk, entzala, hola, tripa beren zujungo da. Baina ez da, entzala da gina eskiritzen naiz. Zeba? Ba, Frantzin olimpiadako prepatzen ibili nintzen, Parisen, da, unik, 15 ben,
tomatia eta letxua, eta ikasi ez. Pomeloa jaten akutsi zeten, no? Pomeloa gustatzen zait. Pomeloa. A ver, tipos oficiales tenemos, ¿no? Bai, Laster esango ditugu. Nunda, San Mutriko arra nunda. Mutriko arra esan dut. Pero se ha ido la chica, ¿no? Laster izango ditugu. Hor dago Pako gure lankidea denborak hartzen. Tenemos tiempos oficiales. Hacía tiempo que no había hecho tantos números. Ba, gehiago ditu herri beharko zea, Jose Luis. 24-42. Hori da Deustoren denbora. Eta baditugu denborak. Hor ja... Gaixo. Behin betiko denborak. Diego, diga bokallo mati bolengoa, Nik ez. Hor deko zailkapen orokorra, bueno, ez dakit ni zailkapen hori, nola dauen. Deusto izan delako lehenengo ba. Margos, tú ya. Ha ganado el que nunca gana. Cachis. Todavía hay bocadillos. Luego decís que ha comido corta todo. Dale a Mendicote que está de nuevo. No, déjale que no coma. Eta hor... Un poquito corto, remando. Dios, último largo también han perdido. Hor ditugu ja zailkapen orokorra. Deusto hogeita laurekin. Gaurko denborarik hoberena, beraz hor lidergoa sendotzen dute, ARC bateko lidergoa sendotzen dute. Eta berriz maiot zuri hori Deuston geratzen da. Tenemos que venir más, no hemos mejorado, El patrón hay que quitarlo. Patrón fuera. Eta horiek dira gaurko estropaden denborak. Eta bihar gehiago Portugaleteko estropadan. Eta gaurkoz hori izan da guztia, mila esker gurekin egoteagatik. Eta kasu honetan, bihar arte, ondo izan. Una de agua, porque he leído 3 cascos. Ondo, eskerrik asko. Igual es el queso, el jamón. He comido 3. Y el último tenía no sé si alguno... Barkatu, bandera jaso behar dute deustotarrek. Ni, ja, Jose Luisen ondoan arratsaldea pasata gero. Ze bihar gehiago, ez da Jose Luis Portugaleten? Bai. A ver, ez dakit. Bai. Zer dutan da, estropa bila. Zer dutan da? Ba, 11etan izango da. 11etan? Bai. Bena igual asalduko nahi. Noski. Bake eman diete pasatzeko, osea... Bai. Bueno... Kotxean etortzeko eta guzti. Bale jo alge. Ze, berro haitxea. Eta hor ikusten dugu, zailkapena. Eio itxemertegu? Ez, ni bai, gure basu jun zaitez. Bilar asalduko nahi. Bai, bilar etorriko zea. Bai, a ver, bilar ondo hartu ikusten dela estropa, Bai, hombre, espero dugu, ez. Kriston teknologia eta fallo. Kriston teknologia eta ikusten ez teula aurre. Kriston pantalla eta... Bueno, hemen txikiago ikusten dugu. Bai, ez da ekipa, nik ez da ertet ikusi. Nik bokadillo gaurren ni. Claro, bokadilloak jaten, ez dugu pantai ikusten. Era gari zua hidu antia, Ze, arraunan berbaitxeko, zerbait dakizu, arraunen ingurun. Bueno, urte askotan ibiligia hor da, askotan deskuidatu egin eta, asmature, aldemein batzotan asmature egiten dugu eta... Bueno, gaur pleno, gaur ondo. Ondo gelitu gara, bai. Bai. Ondoneko arrexak genuen da, deusto gaitxian da, ondo da biltzata. Horatoz, irabazleak... Zaletuen... Ondo iten dute arraunen, Txaloak jasotzen. Kristo merituak kantera gaitxian da... Beri alda telefono, Bai, ideikari dira. Eta hor, arraunak kentzen, itxatzen txira gerturatzeko. Correcto. Ahora te mando los tiempos, estoy aquí con el telesiete aquí. Se han puesto un montón de bocadillos delante y no sé cuántos he comido. Roja. Ha ganado Deusto. Eta hor, zaletuen doinua. Hori da orain entzun behar dena. Tomatera irabazi duelako. Vale, te mando ahora. ¿Dónde? Eta Laster patroia joango da
bandera horren bila, merezi dutelako. Calle 4, ¿no? Calle 4 que es el de la calle de fuera, ¿no? Allí. Sí, allí. Eta horra doa patroia irabazi Todavía está subiendo, pero... dutelako hor bandera horren bila. Badauka eskutartean bandera. Horra doa eta bai! Deustora doa bandera gaur ere. Deustora doa hor zaletu eta arraunlarien postasuna. Beste bat, lidergoa sendotzeko. Cuidado que de abajo no está sin amarrar. Arriba ya la hemos amarrado bien, pero... ¿Dónde tenemos los tiempos oficiales? No funcionan los ordenadores. Eta hor Deustoren eta zaletuen postasuna. Laizter, arraunak gora igoko dituzte. Hostia, se me ha robado esto, pero eso también. Bai! Beste bat Deustora, tomatera posi eslerka. Bueno, joder, así se puede vivir. Beno, José Luis, bihar arte. A ver si llueve. Mila esker gurekin egotagatik. Y te va animado, no tengo que dar la vuelta y así puedo venir. Hala, badoa Jose Luis, gurekin arratsalde osoa pasata gero, gurekin eta zuekin, ikusentzuleekin, eta Deustok arraunak gora igotzen dituen hor ospakizun moduan, zaletuen txaloak ez dira bukatzen, hor doaz, arraunak kentzen, adi, hor azken irudi horretara, zaletuak pospozik eta bai, arraunak zerura, eta Deusto da, Erandioko 19. ikurriaren irabazlea. Irudi horrekin orain bai, agurtzen zaituztet ikusentzuleok, eta mila esker gurekin egotagatik, bihar gehiago Portugaleten, bihar arte beraz, ondo izan! ¿Lanzamiento de Cachi en fiestas? ¡No! Más diversión y menos basura. Reutiliza los vasos y utiliza contenedores y papeleras. Por respeto y responsabilidad, no dejes rastro, deja huella. Mejoremos Bilbao, Ayuntamiento de Bilbao.